Dakizuen bezala, duela ilabete bat edo Bilboko Udaletzea Fundazio Metropolirekin izendatu zuen itzarmenari buruz hitz egiten egon ginen. Guk orduan bi elementu bai gaineratzen genituen, alde batetik forma eta bestalde batetik edukiari dagokionean. Dakizuen bezala, hitzarmen hau zuzenean Fundazio Metropolirekin ez leitu zen, zeireun eta irurogeita lau mila eurokoa izan zen hain zuzen ere, eta inungo prozedura publikorik e, egin gabe ez. Bueno, hori alde batetik, eta gero beste alde batetik, edukiari dago eta hemen udal batzan egondako agerraldiaren ostean, bueno, guk ma ma maigaineratzen genuen zen e, txosten hori ezela beharrezkoa. Zergaitik, ba, bueno, txostenean, zuzenean ikustial izan genuelako, e, afirmazioz, eta jada ezagutzen ditugun datuez osatuta zegoera, Eta bestalde batetik, ba bueno, e, inguruko beraiek egiten zuten diagnostikoa errez egin zitekeela auzo elkarteek urtetan zehar egin dituzten aldarrikapenen bidez, ez? Beraz, udaletzean egondako e, pilagerraldi horiek ez zituzten gure zelantzak argitu, eta Euskal Herria Bilduko kideo, ba bueno, beste pauzu bat ematea erabaki genuen. Hain zuzen ere, ba esleipen, e, E agentziara joatea erabaki genuen argitzeke kontratu honetan edo bueno, kasu honetan konbenio hitzarmen honetan EA ba e, konkurrentziarako, gardentasunerako eta parte hartzerako eskuidea mugatua izan den edo ez. E, Euskal Herria bilduko kideoak eta in zuzen ere gura serbitzu juridikoek e, txosten luze bat osatu dute txosten e, luze horretan hain zuzen ere alde batetik mai gaineratzen da hitzarmen e, itzarmen honen oinari juridiko eskaza alde batetik eta beste alde batetik mai gaineratzen dira baita ere obrak eta zerbitzuak saieko susendariek emandako argudioak ez direla nahikoak mota honetako itzarmen bat inungo ez leipen publikorik gabe ba, eman izana ez Pentsatzen dugu, beraz, e, konkurrentzerako eskubidea urratu egin dela eta ba, hain zuzen ere arduradunak diren hauei ez, kompetentziaren autoridadeari eskatu dioguna da espediente informatzaile bat ireki ereki dezala gai hori dago kionean, eta demostratzen bada ba, bueno, guk esaten duguna eta benetan konkurrentzerako eskubidea urratu egin dela demostratzen bada, ba, e, hartu beharreko neurriak hartu ditzala.